Plastiko horiek guztiak azkenean marearekin eta haizearekin itsasora joaten dira, eta mikroplastikoak sortzen dituzte eta azkenean arrainak jaten dituzte gure itsasoak kutsatzen. Azkenen eskolan asko hitz egiten da honi buruz eta kontzientziatu gaituzte batez ere gazte hori hau kentzeko edo gutxitzeko eta azkenen badakigu zer den holako gauzak ikustea. Batez ere, plastikoak hor egotia azkenen gure fauna eta flora afektatzeue, eta horren ondorioz animaliak eta hondartza eta godaukagun guztia azkenen afektatuta gelditzen da. Gu surfistak garenez, zikinkeri asko ikuste dugu hondartzan eta uretan, animaliai ere bai kalte iteie eta guri ere bai.